daukat problema. Horregaitik euskaltekira noa ni egunero. Euskera bazekiten nire bizabuelo quiero, baina ni rollo hontaz orain arte zen. Hagekan bezero, goizero, batzuetan ero, besteketan bero, baina ez dut milagro handirik espero, goizero, hagekan bezero, batzuetan ero, besteketan bero, baina ez dut milagro handirik espero. Goizian goizasi behar dut motivazio bit. Euskarak ez da inglesa baina, ez dago gila. Egun askotan pentsatzen dut, hau dela inutia. Nik ez daukat kulparik ez bana izabila. Hau da gau makia, aditz klase pila, hitzak beste bila, animo botila. Esaten dute baina ez da gai fazila, hau da gau makia, aditz klase pila, hitzak beste bila, animo botila. Esaten dute baina ez da gai fazila. Idea nire buruan ez dakit nola hasi zen, baina batzuetan ez naiz hemen ikustolerik sentitzen. Lau gauzak izen bat dute eta gauza batek lau izen, kokotera inonago klaseak aditzen, pegatak ipintzen, da dirua biltzen, nola sartu nintzen, ez dut konprenditzen. Lano bat pilatzeko ez badu zerbitzen, pegatak ipintzen, da diru ebiltzen, nola sartu nintzen, ez dut konprenditzen. Lano bat pilatzeko ez badu zerbitzen.